gure gizion misteriotsua. Misteriotsua do, ez dakit. Zer moduz, ondo? Ondo. Bea, torren erekin. Zurekin emardu gauza bat. Jaketazuk almenak eta dituzun, duai berezi batzuk, torre honat, jarri hementxe. Honaxen. Eta, bueno, ikusten dut bintzat betaurrekoak. Txotxoten, lasai. Badakite, baduzela zozeritiko gogoen, lasai. Bintzat gau betaurrekoak ekarri dituzu. Bai. Zehoze bilatu barra bilima da, topatu guzu, ezta? Seiatuko gara, bintzat. Ze, Dona Marian Mikel, seiatu zen, baina sutan jarri zen. Doña Mariako izan zuan. Ze? Ba, presio asko, alde batetik batek hauntza bestia, eta jaku behandu ginduak zen bebai proban, eta dana batiak. Eta jarri nintzen bek izagolan, eta imposible. Eta eskerrak lastu atzela horrela, baizik eta horrela? Zaiz demakiloko lastu bat? Bai, eta ziratik banekien nuntze hon. Bazarekin eta txinen ara joa. Bai. Mira, Mikel, barrezka da bil. Osa, bazekin eta txun topatu. Proba zan herria, hasi aurretik gana zainen, fardua hortxe dau. Seguro, Honi, egun hartan, hartu duna morrua berakin da, pasatu initzan. Nio, joder, koreatu iten itzen, zei bilaketzen da. Arbolak da hola, agarratan hola begirara. Hostia. Bera, tiba ikusten nun zaon. Guruztu, errekata. Bueno, Goñi, inbardo gauza bat. Ze berari esker, ze baina ez herrietari bota, ze berari esker gauza asko lortu dituzu talde horretan. Asko? Ze berari esker eta bere penduluari esker, askotan bazen egiten nuntzagoen gaztelua. Eta gero probakin aurretik ere, gutxi gora bera, bintzat usaina edo hartzen zenion, ez da probari. Bai. Bueno, gora eta bardugu eta gero gerokoa. A ber. Mala, emapatera? Orgazeko gaztelua. Non da Orgazeko gaztelua? Hortxe gehatu zait. Bueno, mitxe ginen, lasai, bideo motza jarri dute, ze gainbeste gauzen dituzu bintzat. Bai. Bueno, zer, laguntza hundila, noski. Eta ero... Naiz, zuk horretan siniesten duzu? Ez zekiat. Asko igual ez. Asko ez du sineste, baina maitzak hor daude. Bai. Momentu arte, bai. Berakin, momentu probatak da hori, eta gero karabanan eta, hola, bizilagun bezala, hostia momentuak. Eta mundiala? Goizeko 6ak arte edo, zigon dien. Lehenengo gabian, goizeko zeinak. Ordo, karretea badula, ezta? Bueno, Imanol, programan ikusi ditu gain bat gauza, baina ni ez nintzen han. Eta nik ez badut ikusten zuzenean, nik ez dut sinesten, edo bintzat zalantzan jartzen ditut gauzak. Ordon, zuk ahalmena duzu. Almena, dozen txibiletate berezi bat. Berezi bat. Eta abenturara etzen nuen eraman zure kristalezko bola hau, hementxe daukazu. Eta horretaz gain, barita. Magikoa. Bueno, prest daude erronka bati aurriteko? Zaiatuko gara. Bueno, baina busti, Busti, eraba bustiko naiz. Bai, seguro? Zaiatuko gara, bintzat. A ber, hemen leia badago. Bi talden arteko leia. Zati hau ez da irratea piztea esado, edo ema bat bidaltzea esala. Nazi kontua dira, simboloak ikustea, eta batzutan hori interpretazioaren kontuare... Bueno, a ber, mundu guzti egiten duen galdera, nork irabaziko du leia hau? Gauza bada, nork nahi duzun irabaztea, baina jabolak zer dioen? Nork. Ja, berdinketa dagoen, edo zalduenek irabaziko duten, eta programaren bukaeran gogoratuko dizut. Hortzen dabil. Berdinketa bat ikusteat. Zuk ikusten zu berdinketa bat. Orduan, uste duzu, bilauek edo irabazten aldutela mauleko proba hau. Bai. Bale, ondo, bertze galdera bat. Favoritua, jendeari da bozkatzen, nori izango da favoritua? Bat, bi, 3 lagun, bota. 3 lagun botatzeko. Bat, bi, 3, zuk ikusi. Hombre, asmatzen baduzu, nori izango den favoritua, pues perfecto. Orduan, emakume izango da, izasen izango da, beltza, gorrilla... Bere beruri ez du ikusten. Bueno, ez dakit. Bueno, zuk zere buru ez duz ikusten hor? Zuk segi lanian, barkatu. Osea, ari iztut distraitu nahi. Favoritoa baina zerena. Jendeari da bozkatzen. Favorito baten alde. Parte hartzen duen... Bai, hori da. Eta zuere barruan txauden, oski. Hori da. Behiratzen ari da, eta zer zehazki, energia kontu bat omen da. Euskal linea deitu. Ikorta. Eta batzuk sinetxiko dute eta beste batzuk ez. Badakit horrela dela. Baina, bueno, azkenian ikusiko dugu. Asmatzen badu, programaren bukaeran asmatzen badu,
irri batzuk eta, edo pertsona batzuk izile barko dute bintzat. Bestia tondo nazmentzen, ikusteot bat agertzea, Bai, betaurrekoa darama, bai, betaurrekoak, orduan, zu bai, baina betaurreko iluna darama. ilunak, Bai, betaurreko ilunak. Osa, eguzkitako betaurreko golako zeo zer. bai, orduan horrek esan edo, oraindik ez dagoela erabakita. Momentu arte ez dagoela erabakita nori izangoen. Programaren bukatu arte, uste dut hor, mira, hor ari da, Argentina, gura, taka horrela dabil. Bueno, te bukatzeko, aizo, loteria hor atea joka daukagu, zenbakia eta hori, oiek ez, Horiek ez diezmatzen, bestela, ja, ni multimilionarioa izango nintzen. Vale, zehara bera bat iman honetan. Bueltatu zure loteria,